Badira ja, gure ustetan, Tolosarrak organikoa sailkatzeko aukera 3 urteko atzerapenakin dator. 3 urte horietan gainea Gipuzkoako hondakin konsortzioak ematen duen 50%ko hobaririk gabe egon gara Tolosarrak. Eta gure ustetan, udal hauteskundean gertutasunak bultzatu du udal gobernua bilketa sistema misto hori planteatzea, ez? Horregatik, somatu dugu erabateko improvisazioa eta plangintza falta, herritarrak kezkatuta eta kexati somatu ditugu, herritarrak ez dute ulertzen zergatik itxi diran soterratuak, zergatik mugatu diran bilketa egunak, eta pentsatzen dugu informazioa eta formazioa izan behar lukeela, bilketa sistema aldaketa baten oinarria. Hasiera batean, atezatekoa edo ezerrez premisapean ibili dira, eta udal hauteskundeak gerturatu ahala erabaki dute, erabateko alde bakartasunez horrelako bilketa sistema berri bat ezartzea, baina mehatxu batenpean, gure ustetan gainea, ezin da inolako proposamenik egin mehatxu batenpean, hau da, bilketa sistema honek ez baditu sailkapen portzentai jakin batzuk garantizatzen, atezateko sistema jarriko dute. Tasetako plenoa aste honetan izan berri dugu, tasan igoera aplikatzen da normalean KPI-aren igoerarekin, aurtengo KPI-a 0 izan da, beste urtetan ere igoera 0 erabaki da, gehien bat gauden krisi ekonomiko horren barruan arrazoi horrengatik, baina aurtengoan zaborren tasa 5% igo da, gainera hainbat erabaki hartu dira, esate baterako auzo konpostagailuan erabiltzaileak hobariak izango dituzte, Tolosar guztiak ez dutenean aukerarik auzo konpostagailuak erabiltzeko, beraz erabateko neurri diskriminatzailea iruditu zaigu, eta horregatik ezezko borobila eman diogu. Gure ustetan egoera edo krisi ekonomiko egoera batian murgilduta daudenean proposamenak egitea erabat beharrezkoa da. Aztertu ondoren, gure proposamena izan zen, enplegua sustatuko duten ekintzaileak laguntze aldera, jarduera ekonomikoa bultzatuko duten personen izioa, 50.000 euro bitarte horretan, 0 izatea. Horrek izango ditu eragin ekonomikoak udaletxean, erabat jasangarriak dira, oraindik denbora dago, aztertzeko prest gaude, nik uste dut udalaren egin beharra hori dela, eta hori da gure proposamena.